Launok, ongi etorri Tasio Superen beste saio batera. Hemen gea Dark Souls B. Nola ez, hemen jarraitze du 10. saioa. Tasio, jokalari aparta, itxura kaskarrekoa, ustezue. Ze hilaje hauken eta ze aurpegi. 17 ordu, damakizkigu, maiulan gaude. Enaiz batzen ze puntutan utzi genuen historia, baina bai interesante zeola. Oso interesante, beti bezala. Joko beti daun bezala. Ikaragarria lagunok. Eta bueno. Ea ba. Bueno, hemen ginen. Maiulan, 8.000 arimakin. Bai bakitzen den asuntoa. Behar deula 10.000 eta 200 behar diteu. Maila bat igotzeko. Guazen bitzea ezpata hobetu daiken. Hori enez guatzen bitu nono ez. Uste dezetz, uste dien gendula. Edo. Hostia. Brakamarte honek ze aukela. Que está encantado. Gustua daola. Titanita falta dugu bai. Ba, nik ingo nukena da, bueltaska bat eman. Eta gero buelta maila egotzea 10.000 imaken, kontu zibili. Bale, zan genden. Bason. Iztarin bason genden. Gogoan alduzue. Confinamiento de los no muertos en aparka genon. Zutondo bat topatu genon hor. Eta oso ondo juntzan bukaera, jode. Oixe ondo juntzala. Goa neuken berriz jokatzeko. Trabolea del cazador. Baina hau da, ez? Confinamiento de no muertos. Confinamiento hitza ez da politxa. Zer dabil? Hostia, hau non ikusi? Why me? You've set me free. Now I can find him. The cheeky prick. He won't know what hit him. Maldito insolente. I am Creighton of Mira. I travel from land to hone my blade. I've heard this land was full of danger. I thought it would suit me perfectly. I joined forces with a man on the way, but he was no more than a backstabbing knave. Patches izango zen. He took the first chance he had to try and offer me. I decided to set a trap for him here. But then I got trapped myself. I believed I was so dense. Thank the stars that you came along. Jo, izarrei eskerrak eman die gure presentziagatik. Bazun garaia. Be careful of him. Pate, I think he said. He wears this rather unusual ring. You know it when you see it. When you see him. Before, he kills entirely for the pleasure of it. I'm sure I won't. The man's Why me? tell you. He's a slick talker, so don't let him fool you. Flame, dear flame. Kaixo launok. Hemen egia gizon honekin izketan. Pate, the man with a strange ring. Bite! Watch out for the slimy rat. Slow me rat. And don't you believe a word he says. I'll find the common foot bad and put an end to his roguery. Ara, Creighton el errabundo, gesto de sí, erakusti dugu. Hori altzan, eskaintzako daukezun dana. The man with a strange ring. Watch out for the slimy rat. Slow me rat. And don't you believe a word he says. No. Vale, venga, gero arte. Kaixo lagunok, zemuzate, kaixo guapiximas. Tasio, dear Tasio. Bai, erabat, mi energia dauke, Ez dakit noiz hartu zean norbait, baina hasieratik hasianen egin dut, mi. Bueno, asuntoa
Avanzadito dago hemen, Enez gatzen bidea, nondi dan. Ah, horrea jun behar dugu, hori da asuntoa. Handik da, hor jefezitoa da, hor barrun, zezen plaza muko bada. Sustoa. Gixaixo bat eizta. Hemen zea. Jesus, haze aurri hartu nazun. Bai. Bai, bueno, aurrekon ze, ilargi ze pasau zen aurreko streamingan, zuren. Portzel dintzeinan, Norbait eta prekopauta. Gure streamer gaxua, jata erabat potxo eta erabat purtzilduta. Nian neon eta nire pixka dikeatuta, baina, bueno, gero ja afaltzekin bat eta bere honea etorri zan, Lasai, ilargin ikusleok. Lasai hondik ezue, ja bere honea etorri zan, gero ostegunen etzunin, nekauta zeola eta olako aitzaki jarri zitun. Jazarleak ispiritu hautsi zion ilargiri. Bai, jazarleakin erabat janda, Afariakin pasazien aserre aste arten bai, ikustata, horrentzan, osea lur jota. Baina, bueno, ala da, Dark Soulsa ala da. Alako momentuk eskintzezkigu. Eske honea torren itzan, eske baina ez dakit bidea osundo. Eske galduta no. Galduta igual asko esatea, baina hor jarraitzeu jazarle nazkantiako hendik. Eske hemendik ez da. Baina golako xe bideoa da bosa iristeko, Hemen bukatu itea. Ze bat, beneno gotatzen hartaburu hori do. Hor jarraitzeu jazarle nazkantiako hendik. Hori da egiten duena, jarraitu. Eta jazarlea. Epa. Ostia, ura nahiko txukun, Ura nahiko dotore, Uste, bideojokutan ura itea oso zaila dala, beti txaparrakin nahi naiz. Eta joko honek dauzken grafiko ezain politiako eta urrori oso ondo dela, esan nuke. Betxo ondokon bidea, hau non ikusi, horrekon. Eta hor rojo, hor rojetu da. Bazen. Eriotxa zegertu ukideten hor. Zer da hori? Kamen, dio. Oso ondo eta oso merkea irudit. Why me? Ze pasau da, bat esan dago bene, joan. Oso ondo dago eta oso merkea iruditzen du urrorrek. Hiltzen ikusi zatiot. Errekurtso aldetik ez beherapenengatik. Eta hilintzea. Bai, hil naiz, jata hil. Osea, norbait, esan ezuna errekurso gutxikin ondo indako ur bat emateula, ez? Ur jauzi horretako urak. Neire ala iritu zaitua. Soltzak grafikoki ez dira kristonak, baina artistikoki sekulako dira. Hori da nire iritzia bintzat. Baina, bueno, batez ere jokagarritasuna, no ze, jolasgarritasuna. Hori da hone duken honena, da hori beste konpainia batzuk indako Soulsak probatzeakon ikustea garbi. Eskaz gehatzaialako. Bueno, tximelet hori ez dut enegarren ezilko, horra segikoet, zuen baimenakin. Tipe joriz, harrapatu banu, harrapatu banu. Bai, joa bera. Iepa, estaño! Jugabilitatia. Hala esatalezu hori hartzunen. Gaizki. Ostia, berri silberretela. Txoko zerri hontan. Ez zait denborarik eman. Ez zait denbora eman agur esateko... Ate grai da indizu, tasio, eskarrik asko, ate!
Ekaitza hau patazio zupe, haupa ekaitza hau bate, justo bestu behar nuenean. Ekaitza lasai. Kaixo, tasio, kaixo bate. Zemuz junda Stray. Horre naiz pixkaten, baina gero nire pixukidea iritsi da, eta ja despista hoi naiz. Ondo bilialda, katu ba. Hau zer da, beste bide normala igual, ez? Hemen kiston aitenen nahizelakon goitik eroitzeakon. Bide normala, hemen ginean. Karo, horrea sartzekin pixka bildurtu initzan. Arima desente eusketelako. Ondo, PC-en aurreratuko daukat, baina beno. Ostia! Atenea, PC gamerare baltzea! Hori ez nekin. Kikil bintzinan? Bai, kikil bintzan. Bai. Bai, ezke... Bordo zonalde bat oso kabroia, hor barrun dana benenua, eta... Benen hau, ingo nago horra sartze bat naiz. Gura monako lezatezun. Benen hau. Ingoet. Benen hau. Eta ez den nahi. Ez den nahi hil, zera... Jode, eske... Ostia, geota zailago dago, inflazioa gora joa, 10.000 eta... Jazta! Jazta! Uste nuen 12.000 zala. Venga. Guazen maila bat igota, gero ya libremente moituko gea. PC-a libre dagoenean, nirea da. Eta, bueno, PC-tik eskaini berko iguzu zuzenekon bat, ez? Kamara eta guzti. Zure, ahotsa ondo zautze dugu, baina ikusi nahi zaiteu. Igo dezagun. Eske atxaldetan ezin dut. Nola atxaldetan? Atxaldetan egotea libre? Osa, atxaldetan ez da libre goten PC-a, hori da asuntoa. Atxaldetan okupauta gotea. Eske, a ber, zenbat setup daude etxe hortan. Hau, beti probatzat bazpare. Iluso gisa, ez dauket. Igo dezagun. Zeo. Aguante, 29 dago, fuerza ere bai. Venga, indar pixkat. Txeta da fuerte joa ya, Oso fuerte, 85 gaude ya, 85. Barbaridade eritzu zait. Bueno, libre egon daiteke, baina pena ematen dit. 12 ordu lanean PC-a deskonektatzeko ongi dago. Saiakera ilusorioa, muloak bezala. Ze saiakera? Ze saiakera? Atez esan ezu. Deskonektatzeko ondo dola PC-a, lanetik deskonektatzeko, osea, lanetik ateatako ez tezu nahi PC-a ikutu, ez? Ordenagaren hori asko pasatzaigu. Bueno, nahi ez, baina... Ordenagorekin lan egiten jendei. Asko pasatzaigu, Frasco de estus gehitzea. Bale, saiakera bai. Hoi da. Hemen zertze hon, enaiz ondo batzen. Hau da atrebitzez nintzen lekua sartzen igual. Sartzen atrebitzez nintzen lekua. Mutilagatik dioela ustet atek. Berari uzten dio PC-a. Ez nun harrapatzen. Hori da, bai. Ostia, 12 ordu sartzitu lanean, Andorran bizimu gorra da, beraz. Nola eroi dan? Ixaixoa. Ia, gero konturatu nahiz, zuzentzaileak gauzatxoak janditu. Calavera seduktora. Calavera sexy. Maldizinua pairatuet. Jack! Titanita, freskua.
Quieto. Esqueleto. Maldición. Andorra, erosketak merke baina lana gorra. Seductor zu. Eskerrik asko. Orain, amabi egiten ditu kriston jalea delako. Zertan iteu lana gehiegi zehatzea ez balin ba, atrebentzia hundiez ba. Hemen egon ginean, ez? Sonatzi zue? Bueno, ez igual ez dure inortan inorretzea. Karo. Hemen barruko bideguru hori da. Bai, nik bakit nun gauden. Hor, salto batekin basa behar dugurrea. Orain amabi egiten tukiztun jaleoa daukatelako, eta erosketak ja merkeagoan hemen baino. Elektrizista, kasino bat egiten ari dira eta dana muntatzen. Ostia, despistautan hola! Eskeleto zarrauek. Eskeleto zarrauek, me caben. Me caben dio. Parrien ditela eskeletoak. Zer da? Paken utzeko nazue, oze? Ez da ibiltzeik etxe hontan? Kobazul hontan ez da ibiltzeik? Tak! Gaitu zendo, efigie humana, flecha lacerante eta piedra de prisma. Ondo, piedra de prisma zertakoa, baldakizue. Eskeleto xinxan grabatek ezin dizu, akau. Hori ilargiren ezurdura da. Parri indizu. Ya te digo, ilargiren espiritua zan. Ilargiren ezurdura. Ilargiren espiritua eta hori ezurdura. Berpisten direnak dira, ezta? Bai. Berpisten nazkagarria bai dira. Eta bain, a ber nola iteten salto hemendik ara, Kaka! Why me? Esqueleto kas los huevos, eta gero ordaintzen duzu. Zertzea, doble maulas? Hau kakatzeko arma mota bat zegoen, ezta? Norbait? Mailuak bai. Bueno, eskerrak harimak kanjeutan eusken ja. Mailuak, Ostia, mailu ukiko aldet. Eska flipa goindet igual mailua ukiek etelako, nez? Egun oso zaila lortzea, holako historien batengoa. Mailuekin atope ba... Ez dauket. Ni zeukoet mailua. Panoli gana izan. Bueno. Nola bentsat zuen nik mailu bat eukikoetela. Nola okurritzen zaizue. Petardos! Es que ez dut nahi akauz, gero berkustu itea. Joder, herri zan! Epa! Eskeletoak dira. Mailuekin ezurrak puskatzen dizkiezu eta eskopetekin ezurren artean utxe egiten duzu. Estokeekin. Izan balu ere saldo ingozun magia guanteakin batea. Bai, piromantzian guantea zen saldu nona, baina bai. Kapaz, mailuare saltzako. Bosteun harima tristeren gatik. Ai, ama! Venga, guazen zulontatik. Ez da bez erronik hor. Eta, epa! Hemen, epa! Jefecito! Jefecito! Hala, izangoa ez? Hostia, cabroia. Señores de los esqueletos.
Vale. Jefe polita dao, oso polita. Señores. Uno de señores. Yo. Venga, señor. Segui etxea. Señores. Y señoras nun día. Eman dizu justu atzetik. Jaja, kabroia. Mr. Skellington. A ver, txata irakurtzen dutzen berko jotu igual. Gomendagarria litzake. Epa, eskeletoko harrila galanta. Zein baino zein nazkarrigoa. Guazen. Guazen. Oso txetauta nago, Oso txetauta nago, Oso. Osa, igual errezegi bihurtzen nahi naiz jokua. Ja errotu naiz, Laizter hilko naiz. Ez, eskeletoak desberdin jaia, Hauekin mailu beharrik ez dago nik uste, ez dakit. Baina, zer nahiko minaute ikustet kontua, ez? Zuek? Egia da geota eskeleto gehiago horrela. Baina... Eskeleto batzuk diferentek zian, baina eskeleto normalak azaldu, ja. Kaltzioa falta zaia. Tostazio. Jode, 100 kakatzen egin daiz, Venga, guazen. Y, señor. Ze. Hola! Añerrez! Añerrez lagunok. Oso dominauta hiltzen zen arte. Baina, azaltzeiz iruditzen errez xamarra dala. Oso txetauta nola esango nuke. Bestela... Gurpiltxoak azaldu ya. Me cabe en Dios. A ver, zer dagoen kontua? Zer dagoen kontua? Zein behar da? Gurpilak! Hostia! Gurpil txarrizek! Zein, ja! Gurpila pintxatu! Alma de señor de esqueletos! Lagunok! Oso horrez, oso txetauta noa, ose. Gabon, Gorka, 1979 goierri. Gabon. Ta non da bigarren fasea, etzeon, jazta. Earra, gol de señor. Jode, zerreza izan da lagunok. Zerreza izan da. Hilaren gatik izango da, tasio. Vale, hilaren gatik, ja. Kalbon lako. Gorka, Tolosan altzabiltz. Zertzabiltz? Gorka 1979 goierri. Ze martxa? Zertzabiltz Tolosan? Zertzabiltz Tolosan da Twitchen aldi beren. Esplika idazu, Gorka. Esplika idazu, gaztea. Pentsagoet, einaut elorri eta ikustea jongo zenala Zumarrako zaila erizti aretora. Visita Express. Bai, Nori, bisita. Hemen beste eskeleto bat. El señor de los tontos. Ez, sarrera hortuta. Ara. Escudo de infantería. Bueno. Arrotuta nao, Arrotuta nao. Jefea pasau detola. Konturo goe. Errezegi bezala. Hostia, baitu hemen, Buruzurrak. Bueltaka.
Pixka decepcionantea, hau zan dana. Aiden pasa horret jokua. Ez que ondo ikasiet Souls formula erabiltzen. Hori da hemen kontua dela, no? Honegien naiz. Ja. Sekiro probatu horko. Probatu nun da oso zaila. Baina, eske ja Souls asko dira, eta ere bat arrotutan nabil, Kontu zarrokeriakin etorreko zaizkizuta bueltan zaplak. Bai, da. Askotan gertatu zaite arrotu, eta bero... Ostion. Zubi baten azpian. Bueno, puente kolgantea hori da. Galdera bat. Ateneak egingo digu. Bota, ate. Bota, galdera. Erantzuten saiatuko da. Hemen zer da? Beste zonalde batako bidea matagonek, Nora goaz? Valle de la Cosecha. Valle de la Cosecha. Uztaren arana. Uztaran. Eta kriston benenua. Eta hor, zutondo bat. Batek miércoles Adamsen serie ikusten hasi da. Ni ez, veneno, inorrez. Ados, veneno komandoa. Ei, veneno, nola zan? Ez dakit. Veneno pa tu piel. Ados. Zemuz dago, galdetzeu gorkak. Ba, orduan ez dakigu nola dagoen. Inork ez du ikusi gorka. Inork ez. Ba, gero behiratuko dut. Gorka. Nik veneno ikusi non. Ze hasi zabesten? Ez que nik ez dakit ondo kanta hori. Bakarrik ilargin komandotatik ezautzet. Zuk veneno ikusi zenun seria gorka. Zemuz? Ei, veneno. Ah, musika. Usten un txartel batzala, txartel gorri atea ziala usten un. Veneno, gaizki abestu nulako. Lagunok, amazazpe milari, guazan gastatzea. Ez que gehiago txetau nahi dut. Ez da nahikoa, niretzat. Ondo. Gorkan ustez ondo hau, telesail hori. Nire ustez ez dakitz, ez dut ikusi. Guazen ba! Hostia, titanita auketela arma hobetu eiket. Venga. Bueno, ez dakite, justu beharretena izangoan. Bai! Venga! Geizazpigoaz! Abesti honena... Tasio... Bailalo despacio... Nit jada etxeaka. Ole... Euskarazko azpitituluak sartu dizkiot miércoles seriari. Ole... Ondo... Juerga bat noiz, gorka? Joe noiz, ze galdera hori gorka? Zea... Ostras etxeta da Amazon, gorka? Galdera horren erantzuna oso erreza da, juerga bat noiz. Santa Luzi dezperan, Ardo Karpa, motel... Astelena tokatzea, ez dakit posible izango zuen. Eta bestela bat, dunagoko azokan, ze? Humorko dugu, ez? Ez hau zezue, guarin bat aldean kanta. Tasio... Bailalo despacio. Tasio... Bailalo despacio. Kriston temazoa. Ilargi, bai, ikusiko dugu. Ze ikusiko dugu? Dunagoko azoka jungo naiz, dio gorkak. Haningo dugu? Bat, ingo dugu gorka. Bat. Kriston Cumbion. Kriston Cumbionakoa da, Tasio bailalo despacio. De hecho, a ver, playetik ezin dut, baina noizbait pasatzea lehima naiz.
benetako setup bat eukitzea, da ordenadore batenin streaminga berdan bezala, nire hasierako kanta hori izango, dudi gabe. Dudi gabe. Da bideoklipare kristona, zeakin. Patxi Bizkertekin tasio pelikulako tipuakin. Menudo pinche cumbión. Cumbionon. Menudo pinche cumbionon. Ta introan bideoa zu dantzan mesedez. Bai, eske asko gustatzait Patxi Bizkerten dantza, hola iteu. Hola, despacio. Oso nire estiloko dantza da. Santa Lutzi ezin. Joder, gorka, pena. Bai uste bat ardo, egongoan edateko ardo karpan. Denok edan behar dugu zerbait. Baina Santo Tomas... Ostia, ba, hilargin juteko Santo Tomasea. Ni dudatu, no? Eskatzai gustatzen asko. Hola, Santoto, ze gogok. Hilargi gonbidapen hain dit. Juteko, bere laguntxuekaz. Eska dudatu, no? Eske beti prezan izan dit Santo Tomasek. Ni Santoto garaian Donostin egongo naiz. Ekaitza. Ojo, tuitzelarik edada. Ojo, tuitzelarik edada, Hortxe aukego, aukera. Aukera txoa. 4.000 harimaz, Xautu ingoen berko nituzke. Nik jai hartu eta 22. Gema batzutan igual. Harima biek. Eta hola beti dako uzket gemak. Nik jai hartu eta 22. Zainuk. Venga ba. Ta zudupek ez du kasiritoz jantzi nahi. Oso txarto, Tasio, oso. Jarri ezkeztak izan, ni basarretaz jantzit asko luzitzen nik erropa bai. Agian jende gehiagi egongo da kalean eta goiatu egingo naiz. Ja, eske hori da, eske pixka pereza mateko, ez? Nahi beti eman izan dit. Ni prest, gorka beti dago prest, ostia, gorka. Opazo. Ui, gaizki. Ilargi gaizki. Este azkena. A ver, zertan nahi naiz, venga. Zentran adin pixkat. Senyora honi salduko izkiot. Oso izki. Kaitza, hori arrazoia. Ni hola, ez nahiz hola oso zaleare, baina, bueno, akaso, ez duizlarin mobilizazioa alin badago, akaso animo eusket. Ostia, igual zea bat ez, efigia bat zen bauzket. Lonely times these are. Lonely times, geixo. 25 efigia eusket. Zer gehiago behar. Gema batzuk, eta aurrea. Ta nio porretan egongo naiz, esatu gorkak. Ja da. Gorka, ba, binga. Zertarako dire efigiak joku honetan? Ekaitza, efigiak emate izue gizatasuna. Ba, jendea ondo tratatzeko, eta ez. Emate izue humanidadea, ba, piura hau ez eukitzeko. Importantena da, hori da, humanidad. Beitu, importantena da piura hau ez eukitzea. Hortako dire efigiak. Baina, baitare, ba, gero bentajatxoa dauzkezu, ba, bizitza, adibidez ikustezu bizitzan barra pixka murriztuta dauket, hori humanidadeakin, ba, oso ikuko nuke. Eta gero, inbokazioak daitezke bosan aurretik, eta holako historia dara. Nik normalen ba, hola ibiltzen naiz, pintagoekin por la vida, baina hilargia adibidez oso luzitu zalea da. Atzo antzerkia ikusi non. Egin dezakegu Twitcheko sahardotegi. Bueno, Dark Souls batekin alderatuta pixka bat ezberdina, baina antzekoa. Hori da, bai, antzekoa, bai. Gauzke desberdintasuna dauzke, baina urrengo urten. Bueno, ba, gurkak proposamena hor uzteu. Sahardotegira, Twitcheko sahardotegia urrengo urten. Twitchlariok, esango zuen. Ni ez naiz oso saharotegi zalea, egia esan, naiz inuz juten. Baina gurkak proposatzea alin bau, pres nau. Gorkagatik eozer gauza egiteko pres nau. Zenbat... 16? Venga, aurre. Venga, betirako dauzket. 53 dauzket, ja betirako izango ja. Urrengo urten, zer dago eto, astiarra hor nanin.
Eta sagardo zalea, baina txuleta zalea bai. Hombre, baina sagardo tei zalea ez naiz oso, hola, kiston oi hartzuna, Piskat jale oso eritze, baina bueno. Hitz egiten jarraitzen badu, azkenean Tasio jarraitzera utziko diot. 93 dauzkazu, aparentas menos. Jarraitzen dituko dizu ze esaten nahi izango zaitik, Santo Tomase, sagardotegia ez, todo mal, O igual kiston txapa ematen nahi nizelako, bueno. Dena den, bani joa aurrea. Egia da jende asko duten dala. A ver, venga. Joder, nola iritsikoa beste jefezitoa? Baielako txatik izangoa? Bakizue jefe guapoa hola... Nola sagardotegia? Ea gau egega? Norbait? Ez dut ulertu galdera. Sagardotegia, sagarotei plana dago. Twitcheko sagardotegia, norbait, ez dakit. Etzan entera momentu hortan, no? Twitcheko sagarotei plana proboso du gorka... Gorka 1999ko hierrik eta planoi do. Horrelakoak esan duzu direla sagardotegiak. Nik esan detolako zazte. Bai, oi hartzuna eta... Bulla. Ostras, bidali lauki guztik ia beteta. Laizer joko bukauta? Ez, ni falta da, Lasai, Ez gehiago, askoz gehiago azaltzea, Asko falta. Erdira ez dinan iritseko nik uste. Imaginatzen dezu Twitcheko sagarotegi arkakuso eta Jon Liz. Horre, gorka, hoi jutez balin baia, ez dauket imaginatzik. Ea, lagunok. Zonalde hau ondo... Aproximación al puente... Es que, hostia... Ze bat utzi dugu hor... Zubi bat pasagoa utzi dugu nire ustez. Hostia, igual... Aurrekon askoitien honitzen untza ikusten. Bai, Zemuz? Zai dezote zenean kontau. Sonatzei distorik. Venga. Nahi zai zerriten gaur, Bosu bat pasau dut. Erraz, baina... Jun nahi dut, behitu. Norbaitak ez dut zaldu inguru hau. Zubi hori pasa nahi dut, horrea jun nahi dut. Hemen gainetik. Baina horrean hundi jutea. Hemen sos. Zeona beste herri bat. Nora jun daukezu. Batasio. Bailalo, espazio. Horrea. Gorka, horrea, zubi hortatik nahi pasa. Zeona beste herri batea jutea. Hori aurrekon esan zenean, Gorka. Bestela déjà vu bat eukitzen nahi naiz. Eta untza zemuz kontzertua untzanan. Zuzenen ondo dago, ez dut ikusi. Ez naiz inoa juten ja. Zarkotea naiz, streamer zarkotea bihurtu naiz. Santo Tomastea juteko pereza duket. Lo otro... Batasio, ondo, bai. Ondo. Zarra. Bai, zarra naiz, laguno. Hostia, honean itzan etorri. Hostia, pixka gorra da tipo hau, Va de duro, güey. Vale, honean itzan etorri hori da asuntoa. Ba, bitu lehen jetxi duen zubi kolgante hori da ez? Igual ez. Eiderrek esan dit. Ahora me apetece un talo, tío. Sortuko dira besteak ez dago? A ver, Gorka. Serio ditzen behar dut ema hortaz. Ahora me apetece un talo, tío. Un talo de la hostia. Sortuko dira besteak... A ver...
guk akaintzona irratitik antolatzen genuen jaialdia, ez da sortuko dira besteak, baizik eta sortu dira, ostia! Gustatzen eskeleto zerrionak zein ditan. Boa, zeunak ekaitza talok, segitaloide lortzea iderrentzat. Joder. Sortu dira besteak hori da. Hori da, guk antolatzen genuen sortu dira besteak, zeon beste bat, sortuko dira besteak, baina guk esate genuen, ez diala sortuko, ja sortu diala. Hora asuntoa. Ez dugu ingo gehiago. Nahiko izan zen, hiru edizio, bueno, bakaso hurrengo urtean, hola, baina aurten ez. Aurten dago, gorka, aurten gabonetako jaialdia da, zea, hemendik bost bateagoaz, oso zonalde politia da. Ostia! Ostia! Ostia, hiru batea, agur! Beldurra, agur. Lehen Donostin aldezaren ireki zuten talo egite zuten jatetxea itxi zen. Ke pena... Txulos! Bakatu inaue! Bueno, jatetxea, eramateko janaria ze. Pizzak, talua... Eta itxi gintzuen. Gorka. Beitu, Gorka. Eta beste ikusleok? Zure txetak lauen aurka ezin. Donostin pixka turistentzat egin dago dena. Alaxe da Donostik. Nazka erramateu. La ostra. A ver. Gorka, hainez, bueno, aurten. Jode, eske ezin detan hain. Itzein, jokau. Ostia. Kartak frantsesez. La carte. Bai, egi da. Dana dago, desastre. Donosti da, desastre. Baina ze polita... Que cosa. A ver. Hasi zaigutazio txatakin aitzakitan. Ni ematezu. A ver. Gauza kanetela kontagu. Aurten, Urretxu Zumarran gabonetan normalen zerbait antolatzeu. Jaialdi bat, musikoaldea, bueno, zeuze. Aurten, antolatuko dugu oso gauza interesantea danontzat. Palapeña. Kaukorikura kantua faria. Abenduak 28 inuxente eguna, izango da, afaldu, eta tipo liburuskakin kantua faria estilo, baina kaukorikuran kantak dana. Ziritze izue, planazo extremo. Animo zaitezte. Hasi zaigu, Tasio, lee el chat despacio. Tasio, lee el chat despacio. Hala, ze ona, hombre, planazo. Planazo loco. Hola. Hola Izola. Eta holako temazo, kengo ya. Hola Izola. Bengo da, hombre, dudu egite aldezu, noski. Bengo ez da ba. Hemen... Tipejo badago. Tipejo gorrotagarri bat. Cuadrilla de bobos. Uf. Noski, hola Izola, a jamón york, frigorifikon beti dago. La de Sabater ere. Sabater... Ui, nola zan? Nego batzen hori. Ale, afalduta. Venga, a funcionar. La de Sabater, ez da gizien dan. Salchipapa... Salchipapa jandezu? Joder. Gaizki ez, Eriotza. Hostia, soka horrega diagoek, Oso dio, güey. Gaina ze latigoz, ez sadomasoquista diauek. Dios. Salchipapa Sabaterena.
Ez dakit oso ondo zerta izaten. Nik kaukori kurata zen itzan. Niren daitu saltxipapa afaldu indezula. Ja afalduta, saltxipapa. Bale, kantua da, ez? Baina... Ostia. Ostia. Potio maksimo, Jokontan pasatzeana da, gutxigatik, segundua despistatu, eta Euskal BDSM komunitate osoa atzetik. BDSM komunitate osoa. Hori zer da, sadomasokismo? BDSM, a ver, explica hori, Ez dutela ondo manejatzen movida hori. Ez nago oso en la onda. Zer da BDSM? Hori azaldu norbait. Zer da Euskal BDSM komunitatea? Igual tonto bat ezela geratzen nahi naiz, No me entero de la fiesta. Joseus. Ja, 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 ja. Liarri parez. Ja, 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 ja. Buenas damas supermajas. Y... Hostia, a ver, oso kabarria diala hauek. Tipejo hauek. Behin latigokin. Buenas damas supermajas. Joder, gogorrak dira. Norbait ja, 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 ja. Me meo. Yo no, porque no lo pillo. Tasio flipatzen tatxatarekin. Bai, Tasio... Eske, zue gaztek zeate, baina Tasio ezarra. Ez nago en la onda. No, te la fiesta. Bazpare igual... Hain naiz... Hau dana bakatzen zer, dana batea saltza limo zaizkit. Urte bat zarragoa zara. Tasio zarra... Tasio, zaharra izan nahia ez da zaharra izatea. Eta kalbo izan nahia kalbo izatea ez, da? Total. Total. Tamales es... Pon un calvo en tu vida. A ver, tipo hauek ze? O sea, ¿de qué van? Bueno, de señoras... Super majas hauek. Bueno. Es que, a ver, ez diet hartu Gero esan berra dago ez dietela trukillo hartu, Señoras super majas. Ba... Norbait, zure errua da. Que me has liado. Ba, hostia. Ez diet truko hartu, Inocente hauei, gero txaten aktibidade handia dago, eta despista egiten naiz, da... Hemen pasatzean Dark Souls 2an, zai izan deten ja. Bosak behaiek ez dira hain zailak. Boseako bidea da oso zaila. Bueno, bosik eza da oso zaila, bosak ez dauden pasartek. Etzen Dark Souls ja errezegia zutzako? Ja, yo te digo, nola rotu nahi zen, Urrengo pasarten, venga, a sufrir. A ver, Tasio. Fundamentu pixkate. Espabilau, Tasio. A ver. Tak. Hori, iruditu zaid entzutea. Me caben Dios.
iritu zatx entzutea eskeleto jauna kilo ondoren. Uai, mei. Norbaitek bideo bat jartzeit YouTubekoa, baina, karo. Nik ezin desartu bain. Ben lan handia dauket, norbait. Baina, gero, biratuko dut, igual ilargi bialtzali maiazu, norbaiten erreferentzi hori, gero ikusteko. Parriak. Atek dio, parriak. Ah, zer da? Ah, bale, da, norbaiten parri iteko bideoa da, parrin esplikazioa. Ah, norbait. Ona zea bageo. Bai, horretaz doa. Tak. Telegraman jarriko esteka. Bai, eskerrik asko. Ilar. Hoxe nahi nun. Oso na. Parri merdiat tipe joiei. Karo. Ez que... Parri gabe biltzen naiz por la vida. Venga, oin saioko naiz parritan. Baina fijo erreza dala. Eta nimen tonto bat ez dela. Bueno, nahi azteko atze dizartuko jot. Hostia! Ze kristo! Venga. Hostia! Zenba jende? Guain. Torri hai. Venga! ¡Ey! Me cago en Dios. Oso na jaja ikusiko duzu. Ah, sasikume, tipo denbora ez da kopiatu. Uf, qué horror, Uf, hasta takaka. Hostias, como panes, jasotzen nahi naiz. Es que, claro, parri aite duzu bat daunen aurren, baina danak batea. Lasai hartu gara. Banan, etxai danak. Aurrez. Akau. Eta pazientzikin, pazientzikin. Venga. Hostia, tipo gorra dago, Giza basurde hori. Lasai jun, zuk altzu. Eskerrik asko. Ea ba. Ah, nan. Venga, pare, va, pare. Me caben, tío. Desesperación. Oietzen parri. Parri egiten saiago naiz, baina... Lehenengoa blokeatu eta gero segituan parri. Zantzian norbaitek eskudu txikia hobea dela parri egiteko. Baina bi eraso ezberdin ditu kontuz. Heriotza kontagailua aurkitu behar da. Jate, gaur zenbat aldezen ez hiltzen. Bosa lehenengon pasau, eta gero pasarte tonto hau, Hola joko pixkat, Horazio berdina esan zen joko. Betuzte, hola, bosak errezak ziala eta beste pasarteko sustailak. Hostia, benena hui naizela. Me caguen. Ez dakigu, hainbeste aino kontatzen ez daño. Ja. Flame. Dear Flame. Joder.
Jode. Eskera kriston pazientzia auketen, Ja, kristona, Kriston pazientzia auket, kristona. Kontagailuaren zenbakia barra berdea, baina hundiago izango litzateke? Haze pasarea izan jasotzen. Ni ematezu aste hartan. Jateo. Baina nik kriston pazientzia auket, Ilargi. Zu, al borde de un ataque de nervios zen den. Tari lasai, no? Oso lasai. Eta ez dut pakeik izango, hori zurire pasau ez zaizu, baina ez dut pakeik izango, pasau arte. A ber, zer da bil tipo hori hor? Venga, atorri. Leloa. A ber, gazte. Ahí ba. Zuetzea purtziltzen nio zela. Zure, etzea hola jartzen normalen, azterten, ba, bueno. Aztertekoa gorra izan zan. Baina pentsa Dark Souls 3 nola pasau zenun. Bos zezaileak eta finalen zehera kostaldi eman da. Tuka izan zenun pazientze pixkat. Horren, ginala 2 urte terdi, Dark Souls 3-akin. A ber. Banaka. Banaka oso manejablek dira. Parrin beharrike. Baina gero dana batea tortzaianen ze. A sufrir. Ez da iparrin izan ze. Igual ez zaitu ateatzen da, berriz hiltzen naiz da. Ja sarratzen hasiko nintzen. Epa. Ba naiz hemendik joan eriotzena jarriko nuke ere. Eriotzena jarri nahi baduzue Telegram, ateri idatzi. Norbait atzo pasatu altzenuen bugeatutako pantalla hura. Ja, ate. Ba, asuntoa, ate hori, osea, ordenadore bidez, ez? Osea, playan bertan jarri daiketeke kontadore hori? Ez da? Oai. Ondo, baina eta estilo edukiko zenuke... baina... Eta estilo edukiko zenuke naparri inezkero? Ja. Perezatik ez horrekin jartzen. Playan ere, uste da baietz. Ole! Bueno, espero, baina, que guai. Jarri garde gordon. Bai, pasatu nuen, nola bait. Bai, kiston estilo eduko nuke parri inezkero, Inparri izan ausarta. Ez, bainez. Eske, ostia, jaskotan hil naiz, pasarte honetan. Agar hauek banak atortzean, eta ez danak batea. ¡Ey! Banda de canallas. Hora dos. Sin baño sin. Vale. ¡Es! Gusten un hilda neola ya, Gusten un... Era bat hilda ikusten un nere burua. Era bat. Zasta! Parri bakoitzak eriotza kontagailuari eriotza bat kentzen dio. Ole! Que guapo hori! Bai, gogoratu eta bihar edo idatzi. Ez daño, pasatu zun, eta puntuak gora jarraitzen zuten 5 milioi eta piko. Venga. Indeu, zea. Indeu zea. Beste loko hauek akau ditugula, ja. Oain zubie pasau behar deu. Eta okerez panao, zubin bestalden topatuko dugu kriston matoia.
Kriston matoi zara, horre bai parri merko zaiola. Epa, beste bat. Bakarra da mitarte. Whee! Me cago en Dios. Me cago en Dios. Danak hilta gero. Cago en Dios. Uste de speedrun bat ingotela. Jefesitor arte. Eta fuera, Whee! Markatu. Tasio. Norbaitek dio, Tasio. La película. Tasio. Ze? Hoxe zen nahi zen bestek ez. Tasio. Flame, dear flame. La película. Why me? Speedrun, fuera. Pazientzia galdu edo harta gure bakin. Speedrun! Venga. No me des la chapa. No me des la chapa. Jo, nola erori nahi zen. Tontamente. Ez que aurra birani joan, a ver, malote hori noiz ezaltzezan. Malote bat ezaltzea. Bitu, ze malote da honor. Bitu, pedazo de malote. ¡Qué dolor! ¡Qué dolor! Una speedruna. Oh. Doloroso. Lainotan akatu nago, Lainoa pasatzen ari nitzala, oso antideportiboa behin jokaera. Hor ez da atakatzen, de toda la vida del Souls. Ba, hontan bai. Eta egurra mendia gaina. Speedrunak ez dia ideia ona joku hontan. Kaben zotz, Kaben zotz! Baina ni speedrunetan aditua naiz. Hostia. Eskerrak aditua nitzan. Aditua naiz lagunok. Ni speedruna ingoet. Laino hori pasa ingoet. Eta aritua, bai, ez, speedruna egiten joku osoana ez, baina bosako biden, hola, toda hostia jun da jende aski batzen, aritua bai. Oinitren izan egiten bai. Eriotxa emango diate. Baina. Klip bat! Estaño klip bat! Invokazio tipo, bueno, ez dut irakurri. Estaño klip! Torri honea, bai, oso ondo, eskerrik asko, agur! Beitu speedrunetan aritua. Invokazioko tipo, speedrunetan osana, ez dut irakurri. Beitzen nago. Bai, ikusi dugu. Berriro. Zein diazu, lainotan akatu nagoeneko zea, ez? Klipa. Ba, beste bat imerko zu. Norbait. Bertze bat. Jo, ba, uste nun pixa kontrolauta zeola, urrutira datu arazien ditut, gero sartzeko neitkeak. Baina, hostia. Caberrones, Beitu, speedruna baino lejoan. Ziona klipa, Caben dioro.
Venga, bai. Caben de oro, eh? Bada berriz, speed deathera itzultzen. Ojo, eh? Potxo? Yo zengo baten, eh? Torriai, potxoko! Torri! Oi. Torri honea. Bai, aio. Ei! Me caben, Dios! Toreatu nahi izan ditut? Joder! Arima galdu ditut gaina. Dios! Caben de oro, eh? Zein berdet, banan? Una pereza. Por favor. Venga, azkenengo speedrun saiak ere ingoet. Eta ez bat lortzen, banan hasiko naiz. Eske pereza. Eromena gauza berdina behin eta berriz egitea da, emaitza desberdina esperoan. Beraz, erotuta nago, ez? Hostia. Ez berdina, piskat gehi urrutiatu arazi nahi nitun. Gero, zazta juteko. Eske gaina ez bazu garbitzen, invokazio naurka zaudela, denak atzetik etortzezkizu. Nola invokazio naurka zaudela? Ze invokazio? ¿De qué me hablas? Ah, vale, invokazio ditzu duzu gorrizto horri. Claro. Invasore bada, ez? Baina ez da invasore, ez dakit invasore dan, eh? Ez detan jartzeko, gai un invasor! Hontan ez dizu abisatzen, nik uste simplemente tipo gorri badala. Tipo gorrizto badala. Torri, gorrizto! Torri, gorrizto, torri! Bai, epa, di oro! Me caben, Dios! Vale. Onar dezadan, ez da biablea saiatzen nahi izana. 26garrena. Un rojo. Gorritxuk amabitazio gutx. Eta haien artean ez dira jotzen. Caben de oro, eh? Ojo, un rojo. Onartu berra auket, ez dala biablean ere sistema. Beraz, behitu zengoten. Guapo jarriko naiz. Para la ocasión. Behitu tasio. Elogaela espazio. Huekoak badira, haien artean jo beharko litzateke. Ez dakit pa. Behitu tasio, Luciendo. Gogora, suposatzen da, burua galdu dutela. Venga, tasio. Hau, bosa iritsiko gauen gontan, beraz. Saludo ezagun al personal. Guazen. Venga, banan. Pazientzekin. Pazientzi haundi batekin. Eta burua galduta izan da, hain estrategia hona garatzea ez da sinesgarria. Egia. Tasio, no corras, ve despacio. Venga. Vale, pazientzekin hartuko dugu. Hori merralda baingo dugu. Hauek banan ez dira zailak, hori bai, gero pilatu iteia. Ze hortan beste zulo hortan zatu iteia, pilatu iteia. Bota gezi bat edo horren atakea parri askatzen zuen, baina oika eragartzeko. Peña! Hostia. Erakartzeko bat bakarra, oiuka. Calavera seductora igual. Senda gaitezen nago. Benete seductor tu.
Venga. Eraso, hain. Torri. Oino noi naiz erabiltzen ze hau, kailejo hau. Sentatu, korri. Oi. Ai. Venga. Venga. Seutortu otu kalabera. Kaixo, degmi! Zemuz ga, aspaldiko. Norbait, ona. Degmi, hemen egia, bos batea iristeko sufritzen, baina... Igual... Amasei eriotza, bosea horren biden. Igual gehiago, Tranquilamente gehiago, Baina, bueno, pixka trukoa hartzen nahi goten nahi zen, hartaburu hauei. Degmi barrez... Bitxoak ezin ditu hil eta bosera doa. Poor guy. Hemen bitxok... Eske, bosak gixaixo godia bitxok baino, jokuntan, ekaitza. Hainbat arerio gogorren aurka egin beharra joko honek asko egiten duen. Zarriz! Hainbat arerioen aurka egin beharra joko honek asko egiten duen sasi zailtasuna da. Kritiko, norbait, jokuaken. Ustet gehiagi sufritzen aizean zuzenekoa dela esango nuke. Gehien sufritzen aizeala, aizeana. Bueno, jon izan dia, baina bai, Dark Souls biakin bai. Nik ala esango nuke. Hortxe, beste mateun da igual, hola, pixka jodidoa, baina... Bain tipe joni aurriteko kapaz gehan, Ze nahiko bortitza, tipoa. Hola! Hola, venga ya! Hostia! ¡Guame! Me caben, tío. Bortitzazu. Yes! Tipoa... Muy loko hau, Gorritxo oso loko hau, Ta ze? Kolarra nahi tabali maiotze? Hau ze? Jo, ez batek entzan. Jak. Gorritxo. Venga. Beitu, ez du jartzen invasor desterrado eta ezer, gorringo zea da. Berez ba... Pertsona normal bada, garriz gorria dela. Zubian borrokatu eta bera bota, ja, gorringo bai daola txetauta. Jatu zabe, eharra ona, zurrupatzera. Venga, aurrea. Ostia, bos hau... Flipantea, Ez hautzez bali mazue, flipa hau mazue. Cinematika eta guzti. Zalditeri harina. Behitutazio ze elegante cinematikan. Jode, eskerra gartu eten efigia. Zalditeri harina. Ojo. Hostia. Vale. Arrapatu dugu asuntoa. A ver, beste kuadri gaurtan pasatzea... Ojo! Kuadri gaurtan pasatzea, eta inmerdana da...
Es que ya jakin da erreza da, bos hau. Hostia, ilargi ikusi ingo... Ah, qué mal, qué pena. Zein da bilemen? Alde... Encerrona! Kontu bada, kontu ba. Kontu bada. Uy, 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 que me pillan. Ilarrik estrategia kopiatzea gauza berri izango balitzen zela. Ya te digo. Ya te digo. ¡Ah, hostión! Hostión que me lleve. Ya se me... ¡Peña! ¡Ay, mi! Cabe en la hostia. Ilargiren akats bakarra kopiatzen duen estrategia Tasiorena dela. ¡Qué cabrón! Ah, guain mi, Hostia, eske guain ze, horra iristako berriz movida udana, da gaina zinematikan itxusia azaldeko naiz, beitu. Ja, erabat, gaixotzen hasita otazio. Oso harro naiz zinematikan hain dotorea azaltzagatik. Ah, bueno, zinematika behin ikustea, ez, bestetan ez. Jode! Jode! Norbait amarraldi zilda lainoa gurutzatu nahian jazarleakin bezala. Amarraldi zilda lainoa gurutzatu nahian jazarleakin bezala. Right. Osta, zen eukan. Tasio. Bai, osta, norbait. A ber, eske, enaiz ondo batzen, Bakit abantzatzen joan behar dela hor, eta gero momentu baten lortze balimaz... Venga, speedrun, Ya está bien. Hostia. Ja, nazkau naiz. Gorritxo ze, behin hildaia, berez azalduko edo ez? Igual ez? Gorritxo... Ez dago? Ez dago, gorritxo? Ez dago! Betxo! Ondo! Oso justua izan da jokua horre, Gorritxo behin bakarrik. Bale! Carro del verdugo. Bai, oain errez speedruna. Bai, agian horrein la roja ez dagoela, speedrunak balio du, karo, oain bai. Jo, eske ez dela, jefezitoa iristeko hainbeste lanekin. El jefecito. Esqueleto miserabliak. Naiz kontura hortzerela. Kabin Dios. Onatazio hartu item hori. Ja, itemak ere txutu nahiz pixkat, eta itema zertako gero bosa pasatako gero hartuko, dela, hostia. Ilargi ematet, itema atzetik itxututa. Venga, speedrun. Poor boy. Tasio. Brilli ikusi eta zuzenean horra... Que ataque más gratuito. Bai. Erabat itxutu naiz. Uf. La avaricia. Rompió el saco. Va.
Bintzat pozik egon, txetauta ere ez duzu jokua ondatu. Egurra ematen jarraitzen dizute, ja, agi da. Bai, asunto horreko bosa erreza zala. Errezagoa, bintzat. Epa. Vale, hemen aguanta berra do. Vale, ondo gozen aurrea. Venga, itxutu gabe egiten makin, tasio. Que nos conocemos. Agur, eskeleto maiteok. Harimak egon zezkit. Ah, hemen palanka! Palankatxua! Gure laguna da. ¿Qué pasa aquí? ¿Qué pasa aquí? A ver, hoy no la da gauza. Epa. Poor boy, Tasio. Amiga bindio. Orain ordea errezatu beharra bizirauteko. Ondo, hola bai, horrela ez. Jokaldi hori kukulu mutxuri ikusi dut. Beste egin zulotik bera juntzeala da gauza. Miga bindio, launok. Zeman nijo haruta hogei. Miga bindio, Egarrituta nago, urbilak guna izugar laizter. Bueno, pakaik ez dut izango, benurreko bosa pasa aldarte. Hori garbi jakitzazue. Ostia, bosaino bidea ikusi zeluzea dan, Elden Ring ez da hola, ez? Jokau dezunok Elden Ring, bosatek gertu jartzeko egoen jazea, ez? Zutondoa. Hau desesperantea, launok. Eta hori guain behintzat gorritxo akatu deula, orke leheno okerra guazan. Hau, pazientzia. Purgatorio de no muertos. Txarrena, zutun justu gainean dagoela zubia, eta eskilara laur biderik ez. Ja, te... Epa. Eskeleto miseraliak! Puta Soria. Sendatu... Has muerto. Veando... Cabin Dios. Ja, gogorra izaten nahi da, Ariotza bakoitzak egota mingarrigoa lagunok. Animo match! Eskerrik asko. Venga. Oraingoan bai, Tasio, zainetan sentitzen dut. Flame. Dear Flame. Aro, hendik naiz iritsi benetako bosan aurka enfrentatzeare. Osa, behin iritsi naiz, baina kukulu mutxuko bultzada kada indit, zuloa. Venga, la hostia. Oraingo iritsiko za.
Hemen sartuko gara, gozo. Eskutua jarrita. Venga, agur, eskeleto! Alde hortik, me caben dio! Alde hortik! Eskeleto txerri hauek. Oldarrak dira gero, Ei! Ze libra da entzun lainuan. Ostia, korrala egiten abuela eskeleto zerri hauek? Ze kristo! Berriro altxatzen direnean ematen dizute. Me cago en Dios. Entzuten ez duten eskeletoi garrasika. Ez dute belarririk. Aprobetxatu hor tartean. Zer aprobetxatu hor tartean? Jotzeko? Eskeletoi? Eskeletoi joi berko nieke edo ez? Edo benurrek zapaltzea itxoin da listo. Ies egiteko edo jotzeko. Ja, eski hain naiz eskeletoi bakarrekan defenditzen da piratzen saiatzen. Baina orduan... Bai, arrazoi duzue. Baina eskeletok benur pasatzeanen ahostia hasi berte eskeletokin paken usteko momentun, ez? Bizitzardiak entzen die, baina ez ditu hiltzen kolpe bakar batez. Amigo. Espresio hori zerutzen zu, Amigo. Entzun da dut que el caballo mata... Entzun dut que el caballo mata. Baina eskeletoak arriskutsuagoak dirudite. El caballo, vale. El caballo. Andator, zerrio gordotos. Venga, va. Venga, Tasio, hostia. Vale, Wine, acabo. Matar, Tasio matar. Tasio esqueleto, matar. Ondo. Atxeden hartu. Hauek acabo berko ya, porque estela lata matenango ya. Hobeto horrela ez dira akumulatzen. Eman inditela! Puto benur, de turno. Caben Dios. Chargek. Hila alda hori. Lokito hori. Venga, pazientzi pixkatekin. Hostia. Tentsioa, hostia musika. Naiz itxutuko objetuakin. Vale, lasai. Baldator norbait. Nanan sorgina. Azkar sorginan gana. Ei! Zaldiko maldikoa. Hostia. Zer da hau? Zema jende. Miko bain dios! Azkar Tasio, alde hortik, azkar. Me caben la hostia. A ver, esqueleto zarrak, hostia. Me caben dio. Hostia, hain la kukulu mucho berriz, Va. Va, gozo, venga, oen bai. Ahora eskeletoik estan azaltzen. Wait me, zer dut Tasiok. Venga. Puf!
Eskapada, eskapada. Sendatu inberko dugu igual. Ai, why me? Jode. Sendatu tasio, sendatu. Vale, esto se ha gastado todo, buen gemak. Venga, tasio. Ostion, al caballo. Kontuz, zer dau. Hostia. Ez. Bai. Alma de Carro, el verdugo. Libradón. Pikutara. Bai, eskerrik asko launok. Eskerrik asko zuen laguntzagatik. Kostata, Tentsioa armailetan. Ikaragarrizko tentsioa. Bazen objektu biltzea. 22.000 harima. Ta venga. Guaneroi, tasio. Gerlari. Hausartaren harima. Edarra. Vale, biden utzitako gauzatxo bilanoa. Azteko. Estrategia ikusi ez da jargi. Estrategia garbi geratua. Estrategia azken partida hontan. Zuen aholkoi esker. Karo, pixkat libratzen junbertan asuntoa. Gero ez pilatzeko. Peña ez gero pilatzeko. Horrela bai, mutiko, horrela bai. Bai, libratzen junberta asuntoa. Eta gero ja zaldikin bakarrik atzezenen hain zailar ez da. Zaldi eskibatzen jakin behar da pixkat, eta momentu kritiko pasatzea hor. Epa, behitu zein da biltzan hemen. Hauekin hiltzea bakarrik falta dugu, Alo tonto. Gogoratu ilargi. Erabili edabe guztiak. Ia hil 5 aldiz eta gero zaldia akatu. Hori da estrategia. Laino atzean gelditu dira horri itxaroten eta lainoa joan denean. Hora zaldia bai. Tamarrali zulon bera erori. Hori da. ¡Ey! ¿Qué pasa? ¿Tome juega la baña? No me juega. Me juegas con la rack. Venga, segi. Atzean bidea dago, tasio. Baina oso garrantzitsua ez dabe. Bai, ikusiet bide bat dagoelan, baina nahi nun hemen utzitako harimak, alperekin dut igual zegero hemendik etorreko nintzen. Baina nahi nun, ja ibilitako lekua bosen, berriz zapaldu eta objetuk zatu. Harimak ez, ostia, objetuk hartu. Baina, bai, hor goiko ze hortagoaz, nahiz lagoatzen oso ondo zer da. Zulotik eroi, tasio? Bendioro. Muro ilusore bat edoko pinta hemen, piskat? Ez. Ez, beko zokala horrekin da ez. Ez du moten. Bai, bideo esatezen unez, norbait? Pentsatzet, honetik aizinala. Hemen... Txairen bat egoztetu batuko... Sutondo bat! Sutondo zintzo eta jatorra. Purgatorio de no muertos. Purgatorioa. Nortza ditugu lagun. Zate dauk ez batzen odola o pixkat... Estena makabro amateu. Tipo asesino en serie bada igual. What is it? You trot along now. This place won't be any fun.
Not for you. Arrosko, Arrosko tipoa, azteko. What is it? What is it? Arroputza. Arroputza, galanta. That hurts. Atzean bidea dautazio, Begira bere itzala. Badiru izutaren ondela, dena belztu duela. Ala ez da hau. Ala ez da hau. Zein da? Bere itzala ze? Zer pasatzea bere itzalakin? Txikia da. Ja, bere itzala handia da. Edo? Eta gitze esan nahi diazuen. Ez dizu bueltan atakatu. Uste nuen honek itzalan hegalak zituela. Euska flipatzen aizateko gala, ho? What is it? What is it? What is it? What is it? Oh. Euska eta erruska naiz. What is This it? place won't be any fun. What is it? Not for you. What is it? Dark Souls baten, ematen badiozu kabreatzen dira eta betirako zure kontra. Hemen pixka dutzanago dira. Jokontan hiru aldiz edo jo behar diazu. Bai. Beste atzuk egurtu ditut, baina, bueno. Nik pixka pena eman dit, bere arrotasunen. What is it? Beak, what is it? Esan da, nik junda akatzea, gehitxo ezela iritu zait. Arroputza, baina, bueno, ez da, gaizto ez da. Bizitzen utzeko egun momentuz. What is it? What is it? Hori gara interesatzeit esateun nanetik. What is it? What is it? What is it? You trot on now. This place won't be. Ni horrelakoa naiz ere bai, hiru aldiz jo behar didazu nire bestia pizteko. Joder, ekaitza. Aztia da ordea, Tasio. Aztia. Ez dizupena eman kikildu zara. What is it? What is it? Flame. Dear flame. Oso ezberdina, batek esan dizu. Flame. Dear flame. Eta beste batek. What is it? What is it? Bai, ikusi du guzti bakoitzak eguneko bi kentzen diola eta kikildu da. Baita, eta 34.000 hariman euskela zakuan. Norbait zure gorrotoa biztu nahian Tasio zupe aztia dela esaten. Mejorar frasco de estos. Ei, no. A ver, vitalidad pixkat igorkoa, ez? Noiz hemen, eta aguante pixkate bai, noski. Eta gurreagoaz. Eta gehiena, gastatu du. Aguante ego, noski, beti, pixkat. Eta hemen ez dago izango ez, fititanitek ez. 3.000 ze dauzkegu. Efigietxo bat, eta gema gehiago. Haze gema kolekzio egiten izan, Venga, eski ondo tortzea gero. Fige kozkor bat. Guapa jartzeko. Eta beste 5 gema koskor. Titanita beste errementaria saltzen dizu. Titanita hundia. Macduffek. Hostia, Macduffen gana, jomarko etordu. Vale, momentuz, 48 gema euskeu. 26 efigia. Guapa jartzeko momentu da, Tasio. Eta venga. Urrungo zonaldea. Zonalde berri batea goaz lagunok. Ilusioz beterik. Hostia, zer nabil? Ja, nekauta nago, ez zer du da. Laster bukatu ingot. Marterdik, bueno, ez da behandu.
Orain titanita super duper handia behar duzu uste dut. 2005 arima titanita handi bakoitzan prezioa ustet. Guazen Macduffen gana, ze kristo. Guazen Macduffen gana. Taller de Macduff. Macduff. Horrek salduko dugu titanita. Eta esango jazu, eta zio, arte burua. Arima dana gazta dituzu. Ba ez. Bai, begiratu ze behar duzun hobetzeko erosi aurretik. Begiratu ea ze titanita mota behar duzun. Danakin aloro zaute. Hori da, hori ilargi. Oso aloro zaute, Hau manejatze zuen, baina latz, goiti bera. Txoin. Hau gozatu behar deu. Flame, dear flame, be gone. I ought to fetch a new ember. Flame, dear flame. Zingo nuke zuen gabe, egi da. A ver. Trozo de titanita. Behar dugu. Askoa berri bat nahi du? Zuk eraban behar diozu? Eman egon nahizun askoa, ez? Debo ere no askoa. Torrontzo de titanita. Joder. A ver, torrontzo de titanita. Comprar. Hostia, arima behitut. A ver saltzen torrontzo de titanita. Fragmento grande, saltzeu, trontzo, no? Trozo berdin fragmento grande. Bai, zea. Gauzak ez diola jokuntan, Trozo berdin fragmento grande? Ke ba? Ez berdin. Vale, ez berdin. Ados, bai. Trakadara ez berdin da. Ados, bai. Bai, alperek egia. Lagunok, engainatu inazue. Engainatu inazue. Programazio hizkuntzan norbait eta gero ni naiz frekia. Ideiak potxo. Beitu zen matari meuzketan, Hau gastatzea noa. Tomar por saco. Joder, da ni horzea. Efigiek eta zeak erosten tonto goa naiz? Horra anima geukita. Tonto nahi dut beste behin. Bai, joder, aguante egotzea. Bai. Beitu zengoeten gaina. Bestera bat egin bat. Tak. Tak. Baina zuk nik esaten duena ulertzen duzu eta ez alderantziz. Norbait nik dena ulertzen dut. Nik ez, Nik hau dizu ez dela dena ulertzen. De hecho, gehien ez dut ulertzen. Eta bitu hain. Tak. Blot. Aberatxa naiz. Blot. 6. Vale, arimoak berez balio gue, gero arma berezia sortzeko, ez da egitze kristo. Egokizue, holako gauzatan, nintzela bate ibiltzen. Egin nahi dut, arima asko, aguante asko igo, barra berdea gorrin pareaino eraman, egunen baten, amets hori betekoet. Eta gero, segi borrokan, normal, xume, jator. Bosen harimak ere xeutzen, noski, de toda la vida, jargi. Toda la vida, nik hori beti. Nei berrentzezki, eta gero, ez berez balio uiteko ez dakizeta, bakizeta.
Gastatzeko, dirua zertako gastatzeko lagunok. Subir aguante. Barra berdea igo dezagun. Larger, more powerful souls. Powerful Seek the souls. king, lest this Seek the king. Venga, aguante. Ta venga. Oh, justo iritsi dizkit gaina, ze ondo. Tasio zudupe, asteburuetan taberna guztiari gonbidatzen edo horrela. Zer hor dezu, aguante, adaptabilidad, turri, ne kontu. Dirua gastatzeko dela. Karo, osea, gordeta ez du zertako balio. Estato pagao. Aguante, adaptabilidad, fe, inteligencia. Bueno, zonalde berria lagunok. Hau pixka esploratuko dugu. Benenago gabe. Uzaren arana. Laguna edo txaia? Are you a traveller? A traveler. I'm Cloanne, an Orstone trader. I never planned to visit this god's but I don't know. I must have just wandered in. But now that I'm here, I've been scouting. Oh, don't look at me. Many of these stones are Hostia. quite useful. For instance, certain stones. Honek salduko digu titanita. Ostia, zelako eskotea. Latza Cloran. I've extras if you can pay. This is my trade Estamina. after all. Igutzerren edo zer egiteko prest dago. Uneko 0,6. Honek salduko digu. Asco de la adversidad. Quema en la hoguera y fortalece a los enemigos. Hori jokua zailtzeko da, ez? Fragmento de titanita. Vale, titanita saltzeu, baina ez da oso interesantea. Espero nuen azkenen gauza joku honetan, ja te digo, No interest. Holago tipa sexy bat etzen peatzen. I'll provide whatever service you need for a I came here in search. The place is nothing like I was told. Don't just go haplessly. No interest. Suit yourself. Erki Cloran. Te proporcionaré los servicios que necesites por un precio. Esan digo Cloranek, Zesan aizo. Bitu ze monstruo da norrazpin. Eta beste hola bitxejo batzuk. Giza insektu batzuk. Tipa sexy batek esan da... Da que pensar. Ez da tipula zalduna bezain sexia. Hostia, tipula zalduna! Gran personaje. Konklusio asko atera daitezke. Lagunok, hau duzu nalde berria. Ara, Cloran! Eta horazpiko... Peña. Gero arte Cloran. Hortik etorri gea, bale, berriz berak ajo behar dugu. Bitu eskelet hori. Nola hon, gizajoa, pareten. Rezatzen. Veneno itxura duzunak ez da, kristona. Kriston veneno zarra, patu piel. Bai. Zer itzaizu egita dugu. Ratzako. Bueno.
Ekipo, veneno aurkako itema. Bai, zuk uste. Objetu asko. Ah! A ver, zein da veneno kontrako itema. Ekipo... Ostia, kasko gabe nabil, uste ze? Melena luzitzeko da bosa eta ana kasko gabe eta... Normala irutzen zaizue, nire jokabidea. A ver, veneno asuntua. Ze mugimendu raro egitezkiten, hori usten mandokatek dala. Tak, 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 muitzea. Pozoian aurkako item ondo dago, baina beste item hobea dago pozoian aurka. Ez dakit, eskeritzen hau, laino berdotuan sartzen bazea, menen auteliko zehala. Resina de pino da. Ez. Bueno, goian. Bigarren lerroan, bigarrena. Musgo venenoso. Reduce y cura el veneno. Hori ze, envenenatzen aizenen hartu behar dut edo aurretik. Hartuta jongo naiz. Edo gero envenenatzen aizenen hartukoet. Ondoren. Vale. Vale. Te has venenado. Pero igual... Jack. Claro. Claro, enberkoet... Gauzak hartzea joan, ez? Gauzak hartzea joan, envenen hau eta gero hartu. Va. Alma debilita. Fragmento de titanita. Otro fragmento de titanita. Hasta aquí se estaba aquí se. Ya me he envenenado. Uy, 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 uy. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Joder. Badu, objektua bentsat. Dio. Antortxa. Ondo. Antortxa atxo bat. Zer do? Vale, hemendik da bidea igual. Baina horrena objektu guztiak hartu behar dira, Bueno, eta beste aldena zer daun ikusi, eta... Baina, gozen. Arima... Ahuldua... Titanita... Ez dakize, bakitze... Ui, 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 ui.
Ez. Dios. Joder. Joder. Esto sí gaude ya. Con la tontería. Piedra sedosa y soda pequeña. Tira pequeña y soda sedosa. Veneno gea berriz, eh? Eta hemen beste bideik ez dago? Oba dago. Ez, jazta, oin dago. Igual zuton dago, voltatzen naiz. Ose. Ai, eriotza dator. Ez dakit zuton dago voltau. Bideo bat da hor. A ber, bidea, bai, lehen ikusi un bidea esatezu edo beste bat. Ah, hor, aurrean, ja te digo. Benenen gabeko tarte gauke horro, ez? Ez da, gemak zozertako dauzkago, Xurra izatea ez da komeni. Ah, hostia! Beste objektu bat. Titanita zatitxo bat. Trozo de titanita! Trontzo! Hori da bergenuna! Trontzo! Ondo! Rama de antaño fragante! Hori oso ondo dago. Zera, beste... petrifikatuak zehatzeko. Vale, hemen sartu beha. Iep! Iepa! Gablan txarra! Beitxu nun azalduan gablan! Baina de antaño fragante edo de antaño fragante. Hori da. Hori da, norbait. Oso ondo, norbait, oso ondo. Pertsonai molongoa. Oso molongoa. Hori da, osea, rama de antaño fragante. Rama de antaño fragante edo rama... a ver, ez. Oin, nire zuzen nola zan. Warhammerreko Kaos Dwarfen itxura. Rama de antaño fragante o rama de antaño fragante. Hostia, barkatu bat zeok, ez nuen hau hasi nahi. Baina, norbait, eski arrazi guztiok, ez oso importantea. Rama de... A ver, txon. Irrakasado. Oso importantea, eta jarriko izuet... Zeak, inventarion ikusteko eta dana. Bai. Hostia, baina hor nun daun. Hemen. Beitu. A ver, oso importantea. Atera PowerPoint aurkezpena. Beitu, hor dauk ez zuen horren. A ver, beitu. Rama de antaño fragante. Una rama de árbol fragante que despide un suave y dulce aroma. Devuelve la vida a las cosas convertidas en piedra. Inhalar de forma prolongada el aroma de la rama puede provocar tos y náuseas. Hor dauket bai. Una rama de árbol fragante. Ya, no se dice nada de lo de antaño, O sea, una rama fragante. Una rama de antaño fragante. O sea, zer da usaintxua? Adarra edo garai bateko garai hori. Hori izan ere galdera. Rama de antaño fragante o una rama de antaño fragante. Kasu honetan da, rama de antaño fragante. Es una rama de antaño fragante. Garbi hau da? Bueno, venga. Segi daikeu, garbi... Esate alimaia zue garbi daukezuela, Chat, esaia zue garbi daukezuela eta aurre ingo dugu, estela berriz esplikatuko. Venga...
Garbi, garbi. You won't. Bate, hilarrik bate garbi zuk. Quiero hablar, Gavlan. Gavlan deal. Uy, de que Amberra hoy. Soul. Many soul. What? With Gavlan? Uy, de que Amberra, Gavlan. Salduko es que un mierdecillo batzuk, ya que estamos. Anillo de gigantes, aumenta la estabilidad. Bah, no me interesa. Flecha que es. Musgo venenoso, bai, baina 1500 garesti, boa, ke ba. Saldu bai, salduko nizkioke hainbat gauzatxo. Rama fragante de antaño fragante da agian. Hostia, ilargi, ojo. Igual bai. Espada larga pide euskeu, bat salduko jau. 130 arima sistreñen truke, espadantxa de infantería, barejo, bastarda, espadón, raquemarte, cimitarra, estoque grande iru, rompemalla, hacha de mano, hacha de bandido. Maza magia, fuera maza magia. Alde hortik, estrella de la mañana, aure magia, fuera. Martillo de artesano, beitu zeona. Mailua baneuken, noiztik dauket mailua. Zema gauza dukazu sorginkeriak erabiltzeko? Hori, egia da norbait. Dana fuera. Diente de dragón. Lanza alada. Alabarda de caballero azul. Vieja alabarda de caballero. Gran machete. Grandiosa lanza de caballero. Espada gemela. Látigo dentado. Bastón de hueso. Inoiz erabiliko ez dituten gauzak, bestalde. Zer da bastón de hueso? Hau zer da? Hechizo! Bastón de hechicero, fuera, mendik. Campana sagrada, fuera. Sacerdote, fuera. Arco corto, arco de protector de campana. Ballesta ligera, rodela, escudo, cuerpo pequeño, escudo, sí, infantería, fuera escudo de infantería. Vale. Sacerdote. Hori jokoko berena mailo txikien artean. Alright, ojo. Vale. Many thanks. Ondo, trozo de titanitakin arma hobetzea joan behar du gero, Aztu gabe. Piedra básica. Muy básica. Gavlan deal. A ver. Hori esaldi bezala inkorporatu behar dugu. Gavlan will. Gavlan deal. Gavlan will. What soul? Gavlan deal. What? Gavlan. You will. You deal. With Gavlan. You deal. You... ¿No lo saben? Gavlan will. Gavlan deal. Gavlan will. Gavlan deal. You will. You deal. Gavlan will. Gavlan deal. Go home. You go home. You go home. Gavlan will. Gavlan deal. Espero nahiko altu itzaite eta espero bizilagunak, ondoko bizilagunak ez dira ulertuko zesateten, porque entutali mogu nikolako gozak esaten. Gavlan will, Gavlan deal. Joko bizarrarito naizela. Modu celebrean esaten du will. Zer da will? Osea, Gavlan... Zera, wild da berez. Gavlan will, Gavlan deal. A ver, nora guaz hemendik. Abrir! Hori da bai. Rato, ez? Wild. Semilla de fuego, bendición divina. Venena guingea berriz, Enegarren aldiz.
Nire auzokoak formula bat kotxen soinu egiten du eta entzuten zaio. Zibiltzea, hola. Menudo flipao. Gablan will, Gablan deal. Why me? Flame, dear flame. Humega da, más sorte. Más flipado todavía, más flipado. Flipado. Bueno, hengo ziru esalde dauzkegu jokukok, Gogoratu, ezaztu, ezaldik, Bizikletan formula bat soinua, baina nahiko flipe. Ni hola biltzen itzan nahi esan, Gero bizikletan ikusi izan dut hori egiten. Bai, nire hola biltzen itzan nahi bizikletan. To flipao, soinu egiten, da... Gogoratu hiru esaldiak, Flame, dear flame, Gablan deal, Gablan will, eta why me? Hori ez dala jokukoa, baina, bueno. Hor daukagu, hori ezin dugu aztu. Gablan deal, Gablan will, Gablan deal. Ai. Vale, harakagoaz, ez dakit segi edo sendatzea junda olako historik. Osa, zutondon deskantxau eta... Bai. Beste stream batzuetatik ere. Detrás de ti, imbécil! Ze guai, oraindik hemen zaudete. Hemen gaude, ate! Esaldik bilatzen nahi zaizkigu, sendatu. Bai, sendatzea noa. Eta hoen, aurre egiteko bidea garbi da lundian. Handik segi behar dugu. Lantxerrak kode batzu pasa dizkit Genshinerako eta ia liatu naiz. Lantxerrak kode batzu pasa dizkit Genshinerako eta ia liatu naiz. Bai, lehen justu zure zuzenekon formen bilen pasa dizkizunen. Genshin Impact, Segitzezu beraz joku hortan, hori bukatzeztan joku bada, gutxero era. Amaierarik gabeko joku bada, Urna de maleficio. Errota! Eguneratzen dute. Jarraitzen dut bai, 4 urte falta dira amaiera jakiteko. Anime bat dago edo... Tope. Joder, hauze kristoa. Kontuz. Ole, ikusi ez estilazo gine mandioten? Ribiako Geralt berbera ematen nun. Jarretzen dut bai, hori irakorriat. Vale, handik. Niban noa, ondo segi gaztiak! Ilargi! Ondo izan... Aio, Ilargi! Eskerrik asko animongatik. Horren Ilargi joan dela, benetako estrategiak partekatuko ditut. Ez hil horrela, azteko. Musito, Ilargi... Gabon pasa... Sexy! A ver... Zordu dugu, maikak...
Biruta mar damakigu, bueno. Laizter bukatzeko garaia izango litzake. Raidtxo bat eginik. Ezakit baten bat, egongoan zuzenen. Inor egongoan zuzenen. Edo norbait bea sartukoan. Galtzerdik gisa. Zuzeneko bat eskintzeko. Nik raida norbait egin nahi nioke. Dios. Igual, hor gora, epa, Harima galdu ditut lagunok, zian asko 3.000 hola, baina... Arma gotzeko nahikoa zan. Hostia. Pozoia, da nahiz enterau. Sas. Ze, hemen pozoia o, ze hostia. Zeatek, ze pasatzea barra horrekin? Dios. Kostau zaio joisten astea, eh? Hazen. Baino hartu duzu pozoi putzuan eta blaizen den. Jak. Ate hori iriki barrazion. Piedra mágica. Vale, asunto hau ya beste itxura dartzen hasia. Bien derrotado. Zeritzen hogeita alimadu. Koldarrarena, koldarrarena. Beste egiatzea ingurun? Beste etxai ipagarririk? Ez. Aize, balda norbait raid daiteko. Raid daiteko muko baten bat. Euskalduna espalin ba, japonesa, edo... Politxalitzak, norbait irrai daita. Ara zutondoa! Behitu zen momentu hona bukatzeko. Baina... Zeuket, kuriosidadea, hemen zen guan... Ai, oi! Ai! Pozoin du, berriz ze? Me caben, dio. Hace zuloa. Me caben, dio. Hil behar du zulo hontan, Hil behar du zulo hontan. Hostia. Ez dut ezer ikusten. Ze gaizki nabilen hemen. Me cago en la hostia. Me cago en la hostia. Ara, iritsi naiz nunbaitea. Incienso de bobalikon, jasoet. Eskerrik asko.
Ostia! Hemen objektu pila erra. Ostia! Buah! Taskatuta alaxe neon ba. Bueno, hau momentu politxea da. Amaiera emateko gaurko saioari launok. Losa de titanita hartu duzu. Ondo, de puta madre. De puta madre da torkitori. Ondo. Ostia, ez dauket inor zuzenan. Ba, ezingo du, ba, raidikin. Edo igual, saiatzen naiz topatzen... Zenba jende gaude, gutxi ez? Saioko naiz topatzen... Dark Souls 2 jokatzen nahi dan japones bat, edola? Zer ditzazu, Zer deritzazu, lagunok? Hola, saludatzeko eta lagunak iteko mundu, naz? Dark Souls 2, a ver. Dark Souls 2 japones. A ver, Favorez, no soy japoneses. Kotorikai. Rise and Shine Gamers hortza dute oendik. Bako zu pazientzik. Venga, Don F ingo jo. Don F. Don barbaja F handiz. Bai, Don F. A ber. Bueno, lagunok, eskerrik asko hori izateatik. Hemen raida idazten nahi dat. Barra raid, ez? Barra raid. Benotazio, ba, urrengor arte. Bai, ekaitza. Urrengor arte. Barra raid. Don F. Ez zintudan jarraitzen, menos mal kontuatu nahi zela. No jodas, ekaitza. Bueno, eskerrik asko lagunok. Hori izateatik, ekaitza, jarraitzen auzulako orain. Behon daizula, enaiz enterau ez dit abisatzen hemen pantailak, baina zuk esan da bai. Eskerrik asko. Eta guain, bagoaz Don Feren gana. Salu hau, Uzat japonesa gala. Kaso egin, Venga.